Kaixo, Ander. Aupazu. Hementxe gabaiz berriro, Lay Day podcast honetako 3. atalean. 3. dagoeneko, bai. Gaur konpetizioaz aldenduko gara eta seiper munduan murgilduko gara. Zuke zelako garrantzia ematen diezu zure olei edo olei? Galdera ona olaia, uste dute olak importanteak direla. Tabla garrantzitsuak dira eta eman behar diegu garrantzi handia. Uste dute saiperrarekin hartu eman hori izatea bere bizikoa dela, importantea oso, eta denok, uste dut medikuaren gana jotzea bezala dela, ez? Zalantzaren bat daukagunean, seiperrak horre ibiliko direla, eta eurekin harreman estua izatea ez dago gaizki, batez ere gure surfa ere hobetzeko, ez? Hain zuzen ere gaur, gurekin hemen surf oholez eta seipeinari buruz asko dakien pertsona bat izango dugu, beraz gozatu Lay Day egun hau, Adri Adrokulturarekin. Lay Day, barealdian Olaia Elorriaga eta Ander López Lerenak sortzen duten kresaldozia. Adrián López, ongi etorri Lay Day podcast honetara, Adrokultura, zer modu zagoz? Ondo, posik, a ber. Adrián, egia da jende asko, edo behintzat surlariek, agian ezagutuko zaituztela, baina nola deskribatuko zenuke zeure burua? Nor da Adrián López edo nor da Adrokultura? Surflari bat gehiago, ez dakit normala, ondartzako beste tipo bat. Dekola holan interes handia surf tablen inguruan, eta egunen baten erabakitzen duela tablak egiten, holan probatzen gauzak, sin más. Ez dakit sensazio berriak lortzeko edo gauza probatzeko, blan. Seiper bezala definituko zenuke zeure burua? Momentuz ez. Ez? Ez. Seiperra izateko egin behar dituzu pila bat tabla. Eta zenbat dituzu orain arte? 200 inguru. Nahiko txo, nik ez dut ez da batera egin. Baina badago jendea egin dituela marmilla. Egon basa denbora pilo tablak egiten, nik uste dut seiperra izateko. Edo seiper bezala zure burua deitzeko ez dakit, Zenbat denbora daroa zu? Noiz izan zen zure lehenengo tabla egitea erabaki zenuen eguna? Lehenengo tabla izan zela 2012an. Egin nuela hor sopelan, eukaliptusen. Zulmarrekin, justo orain dela gutxi zendu dela. Egin nuen mini Simons bat. Justo, ez dut ondo gogoratzen datak eta, baina, hasi nintzen tabloiekin surfeatzen, probatzen tabla berriak, eta ez dakit ikusi nuen mini Simons, nik uste dut jende guztia azten dela olako tabla batekin, eta hori, seipeatu nuen hori. Gero, esan duzu mini Simons bat, singleak ere ikusi izan ditugu, beti jotzen dozu estilo klasiko batera, zergatik? Ez dakit, hasi nintzen olako tablak egiten, zirelako ni surfeatzen dituen tablak momentu horretan, baina gustatzen zaidan atarik egitea. Orain negu honetan egin ditut nahiko trifin, ez dakit, egon naiz denbora pillo surfeatzen hori tabla handiekin edo egiten olako linea klasikoak edo ez dakit nola ditu eta aurten esan dut nahi egut berriro saiatzea holan surfeatzen pixkat nire modura, baina estilo klasiko batekin edo linea klasiko batekin. Surfeatu alduzu edozein tabla nahi duzun modura. Baina hori da gauza bat ikasi dudala denborarekin eta orduan orain egiten dudan surfa edo lineak edo saiatzen naiz linea horiek igual klasikoak direla tabla handiekin egiten dituzunak, baina trifin batekin egiten eta saiatzea kombinatzen biak edo Gero aipatu izan dugu askotan olai eta biokoin, badirudi ondartzetan
modan jarri egin direla horrelako tablak. Lehenago, Tabla klasikoetara bueltatzen gabiz, tendentzia hori dago. Bai, nik uste dut delako, errezak direlako. erraza direlako egiteko ala surfeatzeko. Surfeatzeko. Azkenean badakate volumen pillo, hartzen dituzu olatu asko, eta gainera nik uste dut hori aldatzen duzula pizkat txipa. Sartzen zara tabla handi batekin, eta hartzen dituzu olatuak, zuzen, edo egiten dituzu hori lasai surfeatzen duzu, giro handiak, ez duzu nahi hartu olatu bat eta egin kriston giroak, eta orduan beti ateratzen zara uretatik posik. Azkenean helburua dela, bai. Bai, horregatik. Eta nik uste dut jendea dagoela pizkat aldatzen txipa, eta egun txikietan hartzen duzu tabla handi bat, eta trifinarekin edo shortboardarekin zaude botak emoten, eta ez du ezin dudala olatu bat hartu ez dakit zer, eta hartzen duzu tabla handiago bat, jartzen azutunik, noa zuzen... baina gero, ez dakit, estiloa behar da bebai, ez? Adibidez, maniobrak egiteko zuk aipatu izan duzuna, ez? Maniobra zabalak direla, eta horretarako ere bai, ez dakit, eukin behar da background bat, ez? Osea, ez dakit, estiloa den, edo eskarmentua beste motatako ol batzuekin. Nik uste dut, tabla bakoitza... ez da surfeatu behar modu konkretu batera, baina tabla bakoitzak ematen dizu gauza bat. Orduan jakin behar duzu zeintzuk diren gauza horiek. Ezin zara sartu, ez dakit, hori, tabla erraldoi batekin, eta saiatu surfeatzea tabla txiki batekin bezala. Tabla bakoitza... Bere moduak ditu, ez? Bai, hori da, gero hori kombinatu alduzu, eta saiatu alzara gauza desberdinak egiten, baina, jakin behar duzu tabla bakoitzak zer ematen dizun, eta hori hartu, eta aprobetxatu. Gero aipatu izan duzu, zure maizua zulmarri izan zala, modu batean edo bestean, bai. Ez? Zure maizua izatetik, lehenengo kimu horretatik, lehenengo ol horietatik, noiz iritsi zen momentua esateko, emango dut nire denbora librea, edo ez dakit, edo ogibide bezala hartuko dute olgintza, iritsi zen momentu hori, edo... Bai, hori izan zen... orain dela... 2 urte, zut? 3 urte? Ez dakit, nago zion. Baina, hori, egin nuen tabla hori, lehenengo tabla, eta gero gutxi gora bera urtero egiten nuen bat, neukan ideia bat, egiten nuen. Eta listo, batzuk ateratzen ziren ondo, beste batzuk oso txarto, eta Eta gero hori orain dela 2 edo 3 urte, ez dut gogoratzen, egin nuen tabla bat, holako, justo hori, hasi nintzen twin finekin surfeatzen, eta probatzen eta egin nuen holako fish txiki bat, 5 tiru bat, geratu zela nahiko ondo, eta justo joan nintzen bidai batean Saharara, eta hartu genituen kristonolatuak, olako eskuma luzeak, super ondo, eta tabla zirudien ondo zijoala, eta esan nuen, ostras. Ez dago txarto. Ez dut zaizki egiten, ez? Tabla horrekin ikusi nuen, nahiko ondo doa. Azkenean nahiko erresa da olako tabla bat, ez erresa, baina, ondo joatea, azkar joatea, eta, eta gero horren ostean egin nuen beste fish bat pizka luzeagoa, gauza gehiago jartzen pizka komplikatuagoa egiten, eta atera zen nahiko ondo, eta esan nuen, saietuko naiz, eta hori hasi nintzen proiektuarekin. Zuk esan dozu, zuk probatzen dituzula, ez, zure tablak, edo hasieran behintzat zuk probatzen zenituen, baina zegoen beste pertsonarik zurekin zuk laguntzen zure tablak frogatzen lehenengo pausu horietan? Beti egon dira lagunak. Nire lagun guztiak egiten dute surf. Aigatzen zinen ondartzara, hau egin dut, venga, zanak frogatzen. Aldre bez. Otxiko didazu... Tabla horrek pinta hona dauka, ez da? Bai, azkenean niri gehien gustatzen zaidana da ideia bat daukadala, ez da izan behar kriston ideia edo
zeo zer asmatu behar duzula, bakarrik pentsatzen duzula tabla hori holan surfeatu dezakezula, edo olatu hoietan, edo ez dakit zer, ideia bat, eta ideia hori hartzea, eta egitea tabla, eta frobatzea, da niri gehien gustatzen zaidana. Osea, horregatik egiten ditut tablak. Gero, seipinaren mundu honek ere badauka, ez dakit bere bizai artistikoa, ez? Zuk lotuko zenuke nolabait artea holgintzarekin, seipin munduarekin? Ez dakit, bebai inspirazio puntu bat eukin behar dozu, ez? Osea, ez da, ez dakit, seipin room horretara sartu eta zuzenean, venga, pues... Hombre, azkenean sortzen dituzu gauzak, bebai, ez dakit, nire ustez pizkat, osea, desberdina da, azkenean tabla daukat funtzionalitate konkretu bat eta erabiltzen dituzu surfeatzeko. Osea, azkenean artea edo margostea edo eskultura da pizkat libreagoa. Zezu egin dezakezu tabla super arraro bat, ez dakit zer, baina... Ez dauka funtzionalitaterik, bai, ez? Hartzen duzu olatu bat, eta ez badoa, Sakarrontzira. Osea, izan daiteke oso polita, eta igual erabili alduzu gela paretan apaitzeko, jartzeko, edo Guggenheimean jartzeko, baina surfeatu ezin baduzu, ez da tabla bat, azkenean, nire ustez. Beraz, ingenieritza tekniko apurtxu bat dago tabla edo hol baten atzean, ez? Proportzioak... Ez dakit, oraindik asko ikasi behar dut, baina, bueno, hidrodinamika da... Osea, tablak behar dute hidrodinamika ondo funtzionatzeko. Eta egunean eskuz egiten dituzu, gainera, hori aipatzeko badabe bai, eske egia da, seiperra askok badituztela makinak, ez? Eta, bueno, modeloa sartzen dute ordenagailuan, ereduak dituzte, eta horren arabera ateratzen da seipien bat edo bestea, ez? Baina zuk egunean eskuz egiten dituzu, eta gainera plantiak erabilita, okerrez baldin naiz. Bai, nik uste dut, azten zarenean, tablak egiten egin behar dituzula eskuz. Ondo ikasteko. Gero, ja ikasten duzunean nahiko eta badakizunean nola funtzionatzen duten, edo zer nahi duzun, elemento bakoitzak nolakoak diren, edo tal, egin aldituzu, makinez, gauza bera da, azkenean. Nik erabiltzen dut olako planer bat, eskuz egiteko, tresna hori, eta gero CNC makina da beste tresna bat. Jakin behar duzu erabiltzen eta ondo erabiltzen. Nire ustez, errezagoa da aztea eskuz egiten tablak ordenagailuarekin baino. Ni hasieran egin nuen tabla bat makinarekin, hor bai eukaliptusen koarekin, eta pantailan ikusten nuen gauza bat, eta pentsatzen nuen izango zela modu batera, eta gero, zen koloretik, ez? Ezen, ni buruan naukan gauza berdina eta ikusi nuen gauza bera. Eta horregatik jakin behar duzu ondo zenbakiak nola jartzen, bada beste movida bat dela nahiko zaila nire ustez. Baina, bueno, hori, eskenean. Buelta gaitezen bebai, artearen mundu horretara. Egon gara biok apurtxu bat zure Instagramean kuskuseatzen, eta esan du, kontxo, eske tabla hauek artea dira. Politak dira, ez dakit, oso finak, ez dezagun bakarrik berba egin seipeinaren inguruan, baizik eta erabiltzen dituzun kolore eta komposizio horietan. Dana oso ondo zainduta dago, ez? Tabletan, azkeneko tabletan, behintzat. Hori argi euki zenuen hasieratik edo? Bueno, nik uste dut tablak hori, uretan ondo joan behar direla, baina bebaizu ikusten dituzunean, gogoak izan behar dituzu tabla hartzeko eta surfeatzeko, eta askotan koloreak, formak edo... Baina emateko pena, parafina botatzea emateko pena. Gustatu behar zaituzte, orduan, garrantzitsua da tabla bat egiten duzunean, edo koloreak gustokoak izatea, askotan adibidez niri etortzen zen jendea, eta ez, zu nahi duzun kolorea. Osea, bale, orduan hartuko dut kolore bat, emango dizut tabla, justo kolore hori ez da zu gustoko duzuna,
eta zer egiten dugu. Ez? Orduan, nire ustez garrantzitsua da hori, eta bai, nire gustatzen zain, nik ikasi dut diseinua hor arte ederren fakultatean, eta beti egon naiz olako gauzekin, justo margostea ez da izan nire fuertea, baina, bueno. Baina, uste dut garrantzitsua dela, eta ikusten duzunean tabla, bi koloreak izatea... Kombinazio ona... Bai, hori da, nola... Osea, azkenan jartzen duzu kolore bat, beste batekin, direla... Biak, osea, batera geratzen dira supertxarto, kompatibleak, bateragarriak izan behar direla. Hori nabaritzen da, eta hartzen duzunean tabla, esango duzu, tabla hau da superitxusia. Osea, doa superondo, baina eske... Baina itxusia den, ez? Da superitxusia, osea, ez dut nahi argazki bat ateratzea inork tabla honekin, ez? Garrantzitsua da, bai. Baina, garrantzitsuena da ondo joatea tabla, ez? Oso polita izan daiteke, baina txarto bada olatuetan... Oso polita eta gero izatea... Baina, komunikatu behar du bai tablak, ez? Osea, zan nahi du, honek badaki asko marketingaren inguruan saldu behar du, ez? Behar da propaganda bai ondartzan, ez? Jo, baizu, ez dakit, nik uste dut, forma importantea da, noski, eta uretan ondo joan behar da. Baina, ez dakit, begibistatik sartzen zaigun lehenengua importantea da bai, ez? Eta ondartzan ikusten badiogo, jo, ze pinta hona daukan tala horrek, edo... Hori noski, osea... Ze polita den. Ez dakit, hartzen badituzu pare bat kolore direra holan ausartak, edo ez dituzula gehiagik ikusi ondartzan, eta holako gauzak, azkenean, nabaritzen da, azkenengo tabla egin dudana, zela holan La Rosa, Urdina, eta jende pillo esan dit, jo, zelako tabla, eta ez dute ikusi. Bakarrik ikusi dute pasadas, edo ez da, jo, zelako tabla guapa, kolore politak, ez dakit zer. Baina ez dute aztertzen, ez? Bada jendea baietz, justo egon nahizela beraiekin, eta, tabla, baina badago beste jendea, bakarrik dela, ke tabla más guapa? Kolorean gati. Sin más, ez? Ikusi dutelako super urrun. Osea, que azkenean oso garrantzitsua da, bai. Gero aipatzekoa da ere, ez dakit, zure olak ikusten logoa dela super txikia. Hori da zure identifikazio bakarra momentuz zure oletan? Bai, bakarrik jartzen dut hori, bai. Gainera, uste dut dela aurreko partean edo atzean bai jartzen duzu? Normalan aurreko partean bakarrik. Beste tabletan igual, ez dakit. Igual ikusten bat tabla eta beko partetik deko kolore bat eta jartzen dio logoak beste kolore batean geratzen dela ondo, baina, normalean bakarrik goiko partetik. Holan txikia... Zuk diseinatu zenuen logoa? Bai. Zure sinadura moduko bat da, ez? Bai, eskuz egina holan simple. Simplea. Ez dakit, azkenean egitea logo bat holan kurrau eta zentsua duela eta oso zaila orduan idatzi nuen eta listo. Gero, erreparatu diezaiogun bai apurtxu bat Euskal Panoraman dagoen oholgintzari. Bai. Seiper handiak ditugu, egia da hemen Euskal Herrian sortu izan direla marka importanteak, adibidez horrela nazio arte mailan igual ezagunena Pukas da, baina gero tokian tokiko seiperrak ere baditugu. Nola uste duzu dagoela oholgintza, seipin mundu hori zelan dago Euskal Herri mailan? Bueno, zu esan duzuna, Pukas da mundu mailan referente bat, justo aste honetan egin dute berriro finala, ez dute, igual ez duzu ezagutzen, egin dutela 3 edo 4 aldiz jarraian finala, hori dela pasada bat. Osea, que mundu mailan Pukas da referente. Channel Islands, Lost, edo zein marka bezala. Baina gero hori lokalki edo, nik uste daudela kriston seiperrak. Potentziala dago, Bai, nik uste, jendea daramala denbora pillo tablak egiten, ez dakit, Peta, Palotes, Joseba, holan egiten dituztela bebai eskuz edo olako tabla klasikoak edo, gero bebai Kike Panera, Stilin... Petarekin harreman estua daukazu, ez? Bai. Inspirazio iturri da, ze behintzat, ateratzen den
olgintza hori edo linea hori oso antzekoa da, ez? Bai, nire lehenengo tablak olan klasikoak edo hola, nolabait deitzeko tablak, olako tablak egin nituen petarekin eta beti gustatzen zitzaidan tailerrera joatea, berarekin, eta ikusten nola egiten zituen, adrokultura baino asko lehenago, eta bueno, gustatzen zitzaidan, eta bera beti zegoen prest, nirekin tablak egiteko, eta hitz egiteko tablei buruz, eta... Orain adibidez, sei pinean ematen duzu denbora gehien, edo beste ogi biderik badaukazu, edo orain 100% sei pinean zabiltza? Hasi nuenean proiektua, egiten nuen lan Peñatxurin, surf eskola batean, eta nengoen biekin, baina, bueno, azkenean nahiko ondo dijoa gauza, badaukat lana, tablekin, eta erabekin nuen saiatzea bakarrik tablekin egotea, eta zeo egin alnuen ala ez. Bueno, arriskatu da, ez? Momentu ondo doa, eta bakarrik nago tablekin, así que... Guazen bai babesleen inguruan berba egitera. Ze uste dut Vans ere horren atzetik da bilera edo horrelako proiektuen atzetik badago ere, ez? Edo zer? Bai, laguntzen naute materialekin, trajeak, eta ropakin, eta... Bantzen erlazio parkatu, Zuri surflari moduan babesten zaitu, ala seiper moduan? Zenolako? Surflari moduan. Surflari moduan. Bueno, azkenean seiperra bueno, ez nahi seiper. Tablak egitea da, holan, un valor añadido, ez? Bueno, oraintxe bertan esan duzunez, zure 100% da... Bai, ni dirua lortzen dut tablak egiten. Olak egiten. Seiperra zarata, listo. Promoan purtsuet egin dezakegu bez, interesa duenak non topa zaitzake, non dago zure tailerra oraintxe bertan? Orain banago lanean Urdulizen. Justo Urdulizera heltzen zarenean, hor poligono batzuk daude justo hor eskerrean, eta hortxe. Erraz. Eta zurekin harremanetan jartzeko, Instagram bitartez, edo... Bai, normalean Instagram bitartez, nire telefono zenbakia badago Instagramen edo e-maila. Aprobetxatu tarte hau propaganda egiteko, tio. Ez da nire gauza. Bueno, Instagrama gaur egunez, Instagram... Bai, begiratu aldute Instagrama eta... Oso komeniogarria. Tailerreran imposik. Abildua adrokultura edo horrelako zerbait ez, edo? Bai, adrokultura. Adrokultura. Instagram jartzen baduzu, agertzen da. Bueno, salaketarekin joan baino lehenago, azkeneko galderatxo bat egin nahi nukenik. Seiperra izateko surflaria izan behar da? Bai eta ez. Izan azara seiperra surfeatu gabe, baina ikustu dut surfeatzen baduzu zure motivazioa handiagoa dela. Ez dela da bakarrik beste lan bat, baina surfeatzen baduzu eta probatzen baituzu zure tablak. Ezagutza aldetik, esan nahi dut. Ez dakit, zure produktuak testeatu beharko dituzu, edo ze? Bueno, horretarako badaude... Lagunak, ez dakit nola surf taldea, marka bakoitza baditu bere surflariak, eta... Feedbacka jasotzeko eta hori, ez? Ematen diete feedbacka eta listo. Osea, azkenean zu... Baldin badakizu zeri buruz badaude hitz egiten, listo, hartzen duzu informazio hori eta... Bueno, guazen, salaketarekin, ez? Aurrera da. Bai. Bakizu hemen badagula tartetxo bat salaketa egiteko. Zein da adrokulturarentzat, ez dakit, salaketa hori, edo zer da... Amorratzen zaituen zeo zer. Mundutik zer da gehien kaskartzen zaituena, amorretzen zaituena? Nik uste dut egin behar dugula lan handia lokalki bakoitza bere ondartzan. Pasatzeko, gu daukagun errespetua nagusiengan, eta gu baino lehen zeuden surflariengan, errespeto hori orain azten diren surflari berriei pasatzen, eta holan guztiok errespetatzeko bata besteak. Ez que bestela datoz gazteak edo esain gazteak, baina azten direla surfeatzen, agertzen dira ondartzan, eta uste dutela olatu guztiak
hartu behar dituztela edo hartu aldituztela, eta besteengan pentsatu gabe, eta nik uste dut hori oso garrantzitsua dela, guztiok ondo egoteko uretan, eta guztiok olatuak hartzeko, eta holan denboran zehar, surf kultura edo errespeto hori edo surfa denboran zehar jarraitzeko eta ez izateko un kristo. Hau da, labur biltzearren, errespetua nagusiei horrela euskal kultura nolabait ere sustatzeko, ez? Edo gordetzeko, ez? Hori da. Osa, orain aintzindariei edo nagusiei, ez, urrautzian dagozan nagusieri, zure ustez txikienak edo gaztenak aputxu galdu dabe errespetu hori? Ez txikiak bakarri, baina surflari berriak. Azkenean nik uste dut garrantzitua dela jakitea zein ibiliden hortik, ez? Ondartzako surflarik nagusienak eta nortzuk egon diren hor betidanik hori da. Auspotzen eta surfaren kultura indartzen. Surfa orain horrela bada ondartza honetan, da beraiek hor zeudelako. Aititeak eta mamak errespetatu. Hori beti. Hori egia da, mundakan adibidez gertatzen da, Craig urrautzian sartzen denean, normalen edo nik bizi izan ditudan momentuetan beti da. Osa, preferentzia lehentasuna berarentzako da, lokalen artean, animatzen dira asko, hori egia da, surfa nagusitzen doan bitartean. Azkenean guztiok izango gara nagusiak eta zaharrak. Eta danoi kortatuko zaigu gehiago olatuak harrapatzea, ez? Veteranoak. Hori da. Gu errespeto hori landu badugu, errespetatuko gaituzte, nik uste dut. Ikuspuntu hona. Bukatzen hasteko. Bakizu hemen Leidei podcast honetan kanta batekin esaten diogula agur atalari. Zein da aukeratu duzun kanta hori eta zergatik aukeratu duzu? Aukeratu dut Berri Txarraken betiko leloa. Berri Txarrak izan delako betianik nire talderiko gokena, eta, ez duten ez jotzen, Omenaldia, ez da? Seipeatzen dozu Berri Txarrakekin atzetik edo? Ez dut jartzen musikari. Sekula, ez? Irratia, ez dakit. Ez jartzen ditut olan zaratak entzien duten kaskoak, eta ni bakarrik nirekin, nire buruaekin. Ondo. Betiko leloa bestiarekin emango diogu agur, saio honi. Eskerrik asko, Adri, etortzearen. Mi esker. Plazerra. Plazer bat izen da, zurekin berbetan egon, oso interesgarria, beraz, Eskerrik asko, gonbidape, agatik. Eta zuontzako ikusle eta entzule, EITB podcast eta Gazteako YouTube kanalean entzungai eta ikusgai. Bi astean behin, hantxe eukingo gaituzu. Poliziak, takaka guziak, dira errituta, honetin biziak, gure geroa, argituz doa, baina nostokoa, betiko leloaren betiko leloa!